Zerratzeko bortze bertxolari hauek. Txapelketa nagusiko txapelduna. Txapelpekoak. Maider Galardik betaurreko moreekin asteburuari jarritako titulu. Kontrako ezterritik joan zaigu. Eta azpitituloa? Oraindik gara izan esateko ea bakarrik Irungo final aurrekoa ala orokorrean txapelketarako aldaketaren grin hori kontrako ezterritik trabatu ote zaigun. Sensazio horrekin atera nintzen joan den larun batean Irunen izandako saioaren osteko puntuak eta gatik. Bazuen dena saioak alde izateko. Titularra argia zen 6-5 behemakume bertxolari. Giroan ere nabari zen berotasun bat. Eta pankartak ere bat zeuden ane mentartean bat, azkenean plaza ederra geratu zaiguna izan. Anek agurrean egin zion keinu berezitasun horri. Netzela inorri izango saioko neska. Eta hortik abiatuta, 8 handian, ane eta jone aritu ziren kale garbitzaileen ahotsetik kantuan prekarietatea dela, etxeko garbiketak direla. 6 motzean ere jone eta miren jardun ziren bularreko minbizia eduki eta orain protesia jarri ala ez erabakitzen. Eta ganbarakoan, ane labakak maitasune romantikoari egin zion keinu, baina laguntasunaren begiradatik. Eta 8 txikiak akaso umoretik helduta ere adierazi dezake zer gertatu zen gero saioaren osteko puntuaketan, izan ere Nereatan aritu ziren kultura erakunde bateko kide zirela eta kasu honetan bertsozale elkartekoak Nerea tabernan geratu zen zirtoa gora eta zirtoa bera habitat naturala hori balitzu ezela bertsolari batentzako. Badirudi aukeratu egin behar dugula bertsolari ona ala bertsolari feminista izan. Kontua da egiari zor maila altuko saioa eskaini zutela eta finaleko kristalezko sabai hori gainditzeko oldean joateko hainbat bertsolari hautagai bat zeudela. Eta hori nolabait eten egin dela puntuaketak ikusita, naiz eta gara izen oraindik. Gauza bat baita itxura eta bestea zer den beti saritzen dena eta zer beti zigortzen dena. Badirudi halako zerbait izan dela, ez da tori zuen ametxetako finalerdia, baina gauzek bere horretan segituko dute. Izan ere, Uxue Alberdik liburuan zioen bezala, sistema eta engranaia hori patriarkalak izaten jarraitzen dute. Hori ulertuta, ikusi dezakegu gauzak ez direla batzuk espero dugun bezain azkar aldatuko. Espektatibak akaso altuegi dauzkagulako, baina Jon Euriak agurrean aipatu zuen bezala. Txapelketan dena ere ez aldatuko aurten, naiz maiz gauza gehienak bere horretan dirauten guk segituko dugu iruten eta iraute. Txapelpekoak. Lupatik begiratuta, zenbakiak datu bihurtzen dira. Bertsolari txapelketa nagusiko datua, txapelketako lupa. Bi mila eta hamazazpi Irun Artaleku. Dena ondo zihoan, argia piztu den arte. 2022, Irun, Fikoba, dena ondo zihoan puntuazioa eman duten arte. Errimak, doinuak, oinak, puntuak eta puntua? Puntu morea. Ez nator zurik piztera, barruan dudan erretxina itzaltzeko behar dudan egur ustuketara egitera baizik. Kazetarien mailaren ertz batean egon nintzen bertsosaioa traskibatzen. Nire bakardadean gotortuta bertsoaldiei adi. Gozamenaren eta miresmenaren arteko dantza isilean. Entzun eta idatziala nire balore eta kriterioen arabera epaitzen. Apenas txalotu nuen bertsorik, eskuak teklatuari lotuta nituelako. Epaileek egiten dutena ere halako zerbait dela irudikatzen dut. Entzun, barneratu, epaitu eta zenbakia idatzi. Ni hau dena esaten ari naizen leku beretik ariote ziren ordea, ni bezain lotuta eta beldurtuta agian. Bestela nola uler daiteke irabazleak egindako saioak puntu gehiago jaso ez izana. Etzazuaztu lapurreta bat delaino. Eta atzetik datozenak ia aukerarik gabe uztea hain justu gai bakoitzaren aurrean egindako aukera izan zenean kontutan hartzekoa. Bertsoa dagoeneko ez da bukaerako arrazoira soilik errenditzera derrigortuta dagoen sormena. Dena ez da egia absolutura makurtu beharra, baina badirudi sententzia duen amaierarik ezak bertsolariaren akaberaren sententzia iragartzen duela. Artismoak
frogek ta kontrolek ze iraupen. Txapelketan dena ere ez da aldatuko aurten. Zenbait gairen aurrean egindako autu kontzienteaz jabetzen gara? Teknikoki duten zailtasunaz? Istorio bat sortzeko eta diskurtsoaren dotoreziaren alde herrimategian egiten den lanketaz? Segi autopistak sortzen bideozide horretan, ala kantatu nuen bai senyora txapelketan, baina autodespisteak sortzen ari gara bide zigortuetan. Eta saio osteko nere polborari su emantzion iruzkin batekin amaitu nahiko nuke. Ez dakit zertaz kejatzen zeraten? Zazpi epailetatik lau, emakumeak zirenta. Ta? Betik bultzaka dauzkagulako, horren beste gorputz adar. Gaur inorezta saioko neska. Atzera begirakoa aurrera egiteko. Genealogia feminista. 1980ko hamarkadan badira bertsolaritzaren historian, bai behintzat feministan, mugarri izan diren hiru gertaera. Hirurak 1984 eta 1985 bitartean, eta hirurak dira lehenengo aldiak. Lehena, Amaia Otxoaren partaidetza. Txapelketa batean parte hartu zuen lehenengo emakumea izan zen. Bigarrena berriz, Arantzazu Loidik Euskal Herriko Eskolarteko txapelketa irabazi eta txapela jantzi zuenekoa. Hirugarrena, Kristina Mardarasek ireki zuen bidea. Bera izan baitzen Euskal Herriko txapelketan parte hartu zuen lehendabiziko emakumea. Bai, 1980ko hamarkadaz ari gara. Nola nahi ere, gizonezkoek parte hartu zuten lehenengo bertso saioak 1801an izan ziren. Lehenengo bertso guduak 18. mende erdialdera jokatzen ziren, eta Euskal Herriko txapelketa nagusia 1936ko antolatua zen. Hau da, 100 urte lehenago gizonak dagoeneko plazan, oltzan eta leian aritzen ziren. Emakumeak berriz haize kontra zebiltzan, baina bidea urratzen hasi ziren. Eta orduan, hamarkada horretan sortu ziren bertso eskolak. 1980ko hamarkada beraz, lehenengo aldien garaia izan zen.